Bueno, momentuz pazientzia, barria nazalako gainera, eta ziurrenik nazalako normalean egunero ikusten dugu zan politikarien estereotipo normala, ez da? Behar bada horretan behauziko naz, baina legin duko naz, nire bide propioa egiten hortan be. Itxaso Atutxa da EAJ-ko Bizkaiko buru batzarreko presidente berria. Egoera politikoa hitz egin du berarekin Mikel Asurmendi kazetariak. Niri behin baino gehiagotan esan da uste, bueno, Euskadiko lehendakaria bizkaitarra, Euskadi buru batzarreko lehendakaria bizkaitarra, eta nik uste dut ez, guk benetan daukagu nazio konfigurazio horren xedea. Nik uste dut alderdi barruan ez dala horren beste bizkaitar espainolista esan genke, edo erdaldunagoa, beste horrik entzearen, ez da, erdaldunagoa. Nik uste dut Bizkaiko Eusko Alderdi Jeltzaleak, Eusko Alderdi Jeltzaleak berak osotara moduan erakutsi dauela abertzalea dela eta ez autonomista. Nik herri bat daukat buruan eta herri horrek zazpi hartzen deuz. Nondik etorri daiteke esperantza, ba, behar bada, eta ba, PP-ko batzuk oso irrifarretzu ikusten dabe Eskoziako prozesua, ez da, ez dautzia garrantzirik emoten, eta ustez gainera pentsatzen dabenez ezetzak urtengo dauela, bueno, ia Cameronen kinu bat besterik ez dala uste dabe. Bueno, kinu kasi ziren kedeken be bai, eta kinuak kinu, Europa aldatzen joan da azkenengo hamarkadetan. Zuk aipatutako enpresa handi horrek, Petrono izan daiteke, baina Iberdrola ere bai, BBVA izan daiteke. Azken baten, enpresa horiei, euren negoziorako bardin izango jakie, guk Madrilegaz edo Bruselasegaz badaukagu harremana beharko dabe, hemen giro apropos bat izatea euren negozioetarako, guri ere onurak emango dauzkuzanak. Azkenengo erantzuleraino joan behar dugula. Bakit azkenean, departamentuak berak erantzukizuna jasoko duela, baina argitu behar dela, erantzukizuna eskatu behar jaku. Lehen zoeri, orain guri, argitu behar da. Nik uste dut, elak, oin nahi patu duzunez, Eusko Alderdi Jeltzalea den gandik, aldentzeko bidea udaroana, historiko bihurtu dela, ez? Ia gehiago gogoratzen dugu hori, ela Eusko Alderdi Jeltzalea gandik egozan urteak baino. Gertatzen dena da, elako bazkide asko edo afiliatu asko Eusko Alderdi Jeltzaleko bazkideak ere badirela, bikoitzak dira, besteak beste, Euskadi buru batzarreko lehendakaria bera, ez? Nik uste dut, lab bera baino gogorrago ikusi dodala, azkenengo hilabeteotan, baina nik ez dut ikusten gizartea, eta gu ere gizarteagaz oso urgagoz, edo gizartetik oso urgagoz, greba baten beharrean ez da nahian ere, ez?